Eta joan den ostiralean baita ere harrera egin zitzaion Amaiurko sokatira taldeari. Erran behar Eskozia aldean egon direla, dakizuen bezala joan den urtean ere horrat joan ziren munduko txapelketa horretarat, bertan parte hartzea gustatu zitzaien haunitz eta errepikatzeko asmoa agertu zuten joan den urtean bertan. Aurten berriro ere joan dira eta bertatik brontzesko domina ekarri dute. Beraz, orain ikusiko duguna, ongi etorria eta harrera udaletxean egin zitzaiona. Bueno, hemen zabal-zabalak dugu Iñaki, Austin eta Lander. Zabal-zabalak erten dut, torzen zatela Eskoziatik, kriston emaitza lortute, baina, bueno, nola ganda hango esperientzia, zenbat talde zauden? Bueno, erran behar da, 500 kategorian, zaudela 20 talde, 2 multzotan banatuek, eta orden egiten dute da ligila bezala, orden 10 taldeen kontra, 9 taldeen kontra tiratu behar da, eta behar duzu multzoko lehenbiziko 2 taldeen artean sartu, berenen tartean, gero final erdiek eta finala jokatu izeteko. Gainerako pisutan ere bai ibili zarete? Bai, guazteko ibilia gero ondoko egunean egortzeune izan zen hori, egortzeliran 6 egunetan, horre 20 talde baginen, 2 urrutan multzot eta sistema behiran, gero atxaldean, fuertena, ginen ziren ja mistona ditzeko, 6 egunean, laun eskata laguntiko, eta horre paperele antintzen. Amaiurko tipo eta sakanako neskateko? Ala dituzen, ala nahi zuten, ala mintzatu eginen ja ara lekutan zinetik, ara ganan zinetik ze ibili ginten solasak, elkarren artean atratzeko. Eta horre ere brontzezko domine, bada zerbait? Bai, bada, ez da, azaina polite doi ere. Batzuk tietu zinuten, bertza batzuk igual, gaztenak igual ez egit horren bertza, baina zeindako nolako esperientzia izan? Esperientzia raspo egite. Ni aizen nintzen 560 eta disfrutetu nuen inoiz ez bezala. Eta gero, xeironetan kusten eta zen pasada bat, ez zuen hemengo txabaketekin joz kustekoek. Hementzen, tiratzeko modu bet dago, akaso, hemen zuek aitzazaten tiratzeko modu, han ikusten alako bertze tiratzeko moduek edo modu bereziek edo? Estilo diferenteak azkenean, leku bakotxan, estilo diferentia. Zeinak harritu zintuen gehien edo? Txinuek. Zuten teknikan gatik, egin bat. Hola, tiratzen zituen fuerte? Fuerte, bai. Lande. Ikusgarri dena arron erteko moduen perfecta ditut, dena arron polita ikusteko eta miresteko lan handi neute hor, eta miresteko da lan nahi duten garantzin dut. Dire gainera jende arron gaztea, eta erran behar da direla unibertsitatean ikasten dauden jendea, 22 urteko neskata mutikoak, eta pasada bat ze entrenamentu indentuzten hola tiratzeko eta hain perfecto ditzeko. Erran behar da baiek erdi, ez da profesionalak erran ez, baina ikasketak eta sokatira egiten dutela. Dute beka bezala, laguntza bat, eta dire oso gazteak. Gero bertze aldetik berez ingles taldeak eta hango taldea direia arrun veteranoak, zein talde batean tiratu zuen 73 urteko gizon batek, eta han zeine bazuten 50 urte, ziren gazteak ere, baina hor alderdi ozta jende veteranoa. Batzuk hain dela 2 urte ere egon zineten Italian? Hoxe, bai. Eta alde handi hola, batetik besteat edo? Berdintxu, azkenean jendean ikuste berdintxu zagola. Jende berdintxu, taldeak ere nahiko berdin, igual maila gehiago bazen hori galorai, erran daiteke. Baina gainan gelditu diren talde horiek, erran behar da, bazutela puntu bat gehiago gu baino. Eta azten zuzen tirada nahiko izan. Tuta tita batek, tuta beste. Eta antolakuntza eta ongi? Bai, nahiko ez dut problemik izan batrez, antolakuntzan eta ongi tratatu bat dute denek, eta nahiko ondo antolatzen zen tiradak eta hor ongi dago, kutsak ere standak eta nahiko ongi zen, ez gaitxitzi berri. Zirarra, brontzia eta urria, jata da? Bueno, espera, entero horrekin disfrutetiko dute, horiekin a ver. Igurten berriz izentu gure, a ver,
arrun zaila da, lehenbiziko postoitara lehatzea arrun zaila. Baloratu behar da, lortutakoa baloratu behar da. Ikusi talde, irabazi zuen taldea nola tiratu zakon guri eta nola tiratu zion abadino, bigarrena gelditu zen nahi, badago eskalon puxka polite, inbarra dugu. Jende haundie ziren ere, pisuan, ez dakit, onizetan harritzen nola sartzen diren ere gure kategorioztan, baina harrigarri, nola tiratzen dute. Beti ere, aberasgarri izin da ikustia Sokatirak baduela Euskal Herritik aratago proiektzioa ere bai, ez? Bai, mundialako edo, mundialako jendeak hemen mintzatzen galaik hemen goien eratzen, da hemen da, eta hemen dikanpesta deusi zen, eta gero, eratzen zara eta ikustezu eta horretan jaundiko hiru errandetek, ikustezu holandarrak, ikustezu japonesak, txinuak, ikustezu alde guzetek, nesketan sudafrikanoa ziren, eta ikusten da, eta ikusten hartzen za, ez dela hemen bakarrik, mundu guztien zabaldu dela, eta arrazo gozo politxo dago. Jarki, gaur harrera ginen zaitze, eta bigarren aldia. Eta eskertiko da pentsatu dut, Bai, hori dudik gabe, azkenean kirol minoritario izanagatik, jendea oroitzea gutez, eta eskerrak eman, gutez oroitzea, eta aberre hola segitzen dugun ere, ez? Beste domina eman lortzen bada, jendeak aprezitzea, eta oroitzea gutaz, ez? Eta gutenek egun partidiko du, hola, eta gutez oroitzen den bezala, gutenek egun partidiko du, eta gu ere postau, eta ala berian ere, jende isa diretzen bizke da ber, indertzeko, segitzeko taldeak gauntzen badu hori ongi gautzi. Jende animetzea, jende gaztean nahi badu probatu ere, atek irekituela eta beste kirol bat dela. Ez dela futbola edo pilota bakarrik, badaudela beste aukera batzuk eta badaudela bere gauza honek ere. Zorionak eta eskarmende. Bai, eskarmende zuei. Azteko atzaldion denei, eta milizkertu asteartik, eta behin zorionak, Amaiurko sokatilariei, eta bakigu esforzo ondien duzuela urten zer, eta azkenean domina lortu duzuela, eta nire sokatila munduan ibilitakoa naiz, bakit zer sufritzen den, zenbara astean egin behar den, eta okerrena zenba goze pastu behar den, pilotan sartzeko, eraz azkenean zuen kasuan menpin, merezi izan du esfortzoak pena, guk ez ginen horako lortu, baina azkenean hori. Eta animo, segitzeko hola, eta eskerrak eman ere, Amaiurko eta Baztango izena munduan zehar zabaltzen segitzeagatik. Eta orai nahiko ginoen, ditugu horregarri txiki bat hori, mateko, eskerteko udala ere, eta ez dakit, eskualek entrenatzaileak honor hartu behar duen, lehok egin duzu. Jose, falta que todo. Eta jarraian inmendu gune da, urresku bat, zen omenez, eta ito gazti horrezen dut dantzatzen duen. Venga,
egiteko eskatu dakute, zuek eguneko kirol taldekoak hemen jartzeko argazkin bat egiteko, eta gero baite gusten dugu nahiko goz aipastu duzu aurpean nahiko txupatu duzuela eta lutz txiki bat izanen dugu gero leheneko solo hiruan. Udalai, itziatik, pentsatzen dute baztan guadakin batean, baztan garrantzia ikusi diena. Pentsatzen dut, eta bueno, gure aldetik, egia ramada, han sentitu dune zaila espliketzea hemen ez. Bueno, denen artean, batu garen egin dugu talde bat baina egiten du azkenean, elkarlan batean, eta jondetzen gara familietxo bat ezagiten dugu, zupe bat ez denak, bakizu, gozatzen dugu denak, dugune dena, denen artean, gure artean galitzen da, ez da zaila espliketzea. Eta bueno, gu sentitzen du nahi, sentitzea bazuen, baztan guztiak guritzen zen ez. Ez da egin, nik bide eskerra malorez, kritika pixketik maldu, eskari pixket. Ez, aldatetik ez, pixket, bueno, zaila da ez, gaur egun nik ez dut hartzek igolak eta deus baztertu nahi eta deus ez, zaila da gauz egitea ez, baina gaur egun nik uste Amaiurko taldea zarako nibelian dagoena, goratzen duena ez, Amaiurko kasuen taldea, sokatia taldean mundu da zehar zabaldu dugu, baina eta baztango pixket baldinta, baitetik erpatzen batzen eltzareko materialen artean, eskertik zen guzia dira. Gu sentitzen dugune, balidatzen nahi dugu baztan guzia, baina ez da zaila da zen guztia, postasunik jarria. Bide esker berriz, zizta. Nire da. Baina egin baitzatu nahi gabe, oso erik ez baita? Sorresin foto egin? Bueno, eta gure aldetik besterik ez, eskerrak eman, jarri duzuen arreta guziengatik, datorren astelenean itzuliko gara, kirol kontu gehiagorekin, ordun arte, izan ongi.